Apa denoi, deporadiatxe izketan, eta hemen gira bazkiden beste hileroko zozketa batekin. 2019ko ustaiakoa dagokionez, eta, bazkidetza sistemak zertan datzan eta nola funtzionatzen duen azalpen bat emango dizuet, beti bezala. Bazkidetza sistema gimerauntziari bultzadatxo emateko egindako sortutako zea bada. Nola esan nuke da. Sistema da. Jendeak bazkide egiten da, 10 euroren truke urtebeterako. Eta gure proiektuari bultzatzen emateaz gain, berak abantaila batzuk lortzen ditu. Horietakoa eta adibidez, orain ikusten ari garena bazkideen zozketa da. 12 zozketa egiten dira urtean zehar, eta 12 horietan parte hartzen du bazkideak, automatikoki hartzen du parte, eta egiten dana da irabazle suertatzen bazara jolas zerrenda bialtzen zaizu, eta jolas zerrenda horretan gustukoren baldin bagoazu, beti ordenagailuako jolasak izaten dira, zeuretzat jolasa. Ez zenuke gustukorik topatuko, 20 euro arteko jolasak, kei horrietako prezioak barne, bat aukeratzen duzu eta zuretzat jolasa. Orduan, hori abantaila bazkide zozketari dagokionez, beste abantaila da Minecraft zerbitzarian, hemenauntzako Minecraft zerbitzarian bi pizaera izaten duzu. Horrek esan nahi du prioritatea daukazu zerbitzarirako aksesuan. Eta baita ere, zerbitzaria behin zartutakoan kosmetikoak eta gauzak guztia daukazu desblokeatuta. Eta azkenik, beste abantaila batzuk etorkizunerako ari gara pentsatzen, jartzea, baina, oraindik erabaki gabe daude. Eta besterik gabe zozketari ekingo diogu, hau dira hile honetako parte hartzaileak, saria bat, eta ikus dezagun noi den irabazlea. 40 da, zorionak hemendik 40ari, eta zurekin jarreko gara kontaktuan, eta, beste hoi aurrunkean sorte hau izaten dezuten, eta, besterik gabe hemen agurtzen zaituzte. Ale urren arte!